ongi etorriak gaurko saiora, gaur uztailak 10, saioarekin hasteko maino eta txurreria tipikora etorri gara, eta ikusten duzuen bezala begira ze kola dagoen, eta goazen ikustera zer kontatzen duen jendeak. Orain mainoetan sartu gara eta Eliasekin gaude. Kaixo Elias, zer moduz? Kaixo honan, ondo. Zer moduz San Ferminak hemen barruan? Nahiko gogorrak, bai, ze laun anitzaekin gaude, baina, oraindik ondo. Eta egunero zaudete irekiak? Bai, goizeko 6-etatik 11-etaraino, goizeko 11-etaraino. Eta nolakoa da hemen egoteak? Ze ikusi dugu jara luzea zegoela goizean? Bai, gogorra da, ze bero handia egiten du barruan, ze dena, ikusi duzuen bezala, suarekin egiten da, suarekin behatzen da olioa, eta orduan, kriston beroa egiten du barruan. Eta zergatik da hain famatua? Zer egiten du berezi? Azkenian formula bakarrik, primazkoak onak izatea, azkenean egiten dugu olio virginarekin, eta gure ustez, horrek ematen du baita ere, suarekin berotzen dela olioa, eta ateratzen dunkea baita ere, alako, nota karaktergarri bat ematen dio. Ikusten dugu jendeak baloratzu egiten duela, ez? Bai, eta eskertzen dugu daukaten pazientzia, ze batzuk hemen, ordu bat baina goio pasatzen dute txurrak erosteko, así que, eskertzen diegu daukaten pazientzia. Gero gozari oso ona edukitzeko, ez? Bai, egunero jabazten dugu. Eta noiz irekitzen maino eta... 1872. Oin dela iaia 153 urte irekizela. Eta gauzak berdin egiten dira. Eta familiako, txurrek... familia arteako zerbait da, edo ezakit gero salerosketaren bat egon zen gero? Ez, beti familia izan da, nik 5. belaunaldia naiz, nire alabak 6. belaunaldia dira, eta hemen familian gaude. Nire aita, nire osabak, izebak, lehengusuak, lehengusinak, nire arreba baita hemen lan egiten dago, hasi dena familian geratzen da. Baten bat dago kanpotik orain dela 40 urte datorrela lan egitera, baina batez ere familiazkoak gara. Eta jarraitzeko asmoa daukazue? Urtero bagoaz irekitzen, geroz eta zailago da, geroz eta helduagoak dira, edo gara, eta geroz zailagoa da. Así que, ikusi behar dugu urrengo belaunaldietan, erantzuten duten. Mila esker eta animo San Ferminetan. Eskerrik asko. Orain kale nagusira hurbildu gara, aurren loren eskaintzara joan behar garela, baina aurretik hemen ikusten duzuen bezala aurrak loreak hartzen ari dituzte. Goazen. Orain ja San Lorenzo kanpoaldean gaude, eta ikusten duzuen bezala, ilara super luzea da, haraino iristen da, eta bertan ematen dira loreak, beraz, ilara super luzea daukagu.
izan orain, nola duzu izena? Arrene. Eta zu? Eta zer, iara itxaroten? Bai. Prestatu duzu ja loreak? Bai. Eta zer modu San Ferminak, zer moduz doaz? Ongi. Ongi, zer egin duzue? Gauza asko. Barraketan egon zarete? Ez, oraindik ez, baina agian joango gara. Bai, eta gogoak dituzue? Asko. Ai, bueno, mila esker eta oso ondo pasa. Vale, eskerrik asko. Zuri, agur. Oraingoan Itamikin gaude, kaixo Itam, zer moduz? Ongi. Ongi zer moduz hilara, luzea? Bai. Ta ber, erakutsi guzu pizkat lorea kamarara. Begira ze polita, a ber, zer daramazu arrosa bat, ez? Bi... Eta zuk prestatu duzu? Bai, norekin? Nire amarekin. Bai, eta bueno, ja gutxi geratzen zaizu. Gogoekin zaude? Bai. Eta gero zer egingo duzue? Ez ezakigu. Ez dakizue, bueno, ja ikusiko duzu, ez? Bueno, ba, Izan, mila esker eta oso ondo pasa. Eskerrik asko. Esan agur, agur!
deitzen naiz Enara. Kaixo Enara, zer modu zilara, luzea? Bai, Eta beroa, ez? bai, Eta zaude gogoekin, ja? bai, asko. Eta prestatu dituzu loreak, norekin prestatu dituzu? Pues nire amonarekin. Bai, ze ongi, ez? Eta gero ze plan daukazuen, nola joango zarete? Pues uste dut bazkaltzera. Ze ongi, ez? Eta gainontzeko egunak hemen pasako dituzu? Ez, joango naiz herrira. Oso ongi, primeran, oso ondo pasa gaur. Bale. Agur, eskerrik asko. ¡Viva San Fermín! Hola San Fermín. Un aplauso fuerte al santo, pero un aplauso. Flores arriba, las flores, ¿dónde están las flores? Atención, si en verdad Dios te ama, di amén. Si en verdad Dios te ama, di amén.
Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Bueno, orain taberna ezberdinetatik pasako gara, ea ostalaritzakoek nola eramaten ari diren jaiak. Goazen! Bueno, Kordobilla tabernan sartu gara, orain Samurekin gaude, kaixo Samu, zer moduz? Bueno, hemen lanean, ez? San Ferminetan, jende asko, baina, bueno, eramaten da, eraman behar den bezala, baina, bueno, kansantzio pixka bat. Eta nola da barraren beste aldean egoteak? Bueno, barra batean kontuan izan behar dugu oso txikia dela, eta oso txikia denen barra batean, adibidez, egiteko gauzak edo, beste lankiekin oso konplikatua izaten da, batez ere etortzen den jendearen inguruan, eta, bueno, hori, batez ere, komedore batean edo, ibiltzen joaten zara, hankak estiratzen dituzu, baina, bueno, barra baten atzean konplikatua izaten da. Así que, bueno, hori batez ere. Eta zenbat lan egiten, zenbat ordu egiten duzu? Ordutegia edo, bueno, 10 ordu inguruan ikuste dut, bareto guztietan edo 12 ordu inguru egiten dituztela guztiok, batzuk, bueno, lehenengo egunean, 14 ordu edo 15 ordu egiten dira, baina, bueno, beste egunetan batez ere 10, 9, 11, 12 ordu. Eta egunero egin duzu lan? Bai, izaten ditugu egun bat festa, izaten da, bueno, edo bermuta lanean egoten zara, edo egun osoa festa, pasaren urtean izan nuen bermutan lan egiteko ordua, eta gero atxaldean, libre. Aurten atzo izan nuen egun osoa libre, eta hori, deskansatzeko, baina, bueno, hori. Eta gero parrandalako unea aurkitzen duzu? Bueno, eske kontuan izan da urrengo egunean sartu hartzarela berriz, hasten zarenean, dale, edaten, al final te lias oso azka. Orduan, ni saiatzen naiz, ordu bitan edo 3 etxan egoten, dutxa eta lotara. Bestela urrengo egunean kobratzen da, ez? Kobratzen da, bai, una cara sopa, bai. Bueno, Samu, mi esker eta animo lanean. Zuei, mi esker. Vale. Josurekin gaude, Bidezarra tabernan, kaixo Josu. Zer mauz Josu? Ongi, ja nekatuta, baina, bueno, falta dago 5 egun, eta, a tope, kafe, harina edaten eta esnatzeko pixkat.
Eta nola da barraren beste aldean egotea? Gogorra, bizitza gogorra, bai. Bueno, ja zenbat urte daramatza, hogei urte darama eta bueno, ja normala niretako da. Ohituta zaude ja, Bai. Eta zenbat ordu egiten duzuela egunean? Pues batzuetan 5 egun, 5 ordu, gero 6tan 12 ordu, eta hola. Bai. Osea, lan gogorra, ez? Bai. Eta jende asko? Bai, lehengo eguna bai, gero 7an, ere bai, eta gaur aste arte ostirala gutxiago, bai. Beti, beti da hola. Eta bukatzerakoan parranda egiteko lekua, tokia, unea aurkitzen duzue? Guk? Bueno, parranda, bikaina, kubata bat eta etxera, 3 ordu eta kitxo, ja... Bai, ni nahi du herrian, hemen Iruñan ez. Ja nekatu, 14 ja oso nekatuta nago eta aspertuta eta dena, ja kokoratara nio, ja. Bueno, iritsiko da 14, eta, bueno, zuri animo eta mila esker. Vale, mila esker zuri.
Elizarekin gaude, kaixo Eliza zer modu? Kaixo oso ongi, gustora, hementxe bermuta hartzen, osake primeran. Bueno, eta hemen zaudete kantuan, ze taldekoak zarete? Ba, Mendillorri auzokidea gara, hor badugu Mendillorri kantuz taldea, eta bueno, ohitura denez, San Ferminetan etortzen gara egiten dugu bazkaria egun batean hemen, eta ateratzen gara karriketetan abesten, beti bezala. Eta hemen zaldiko maldikon zer moduz? Oso gustora, beti hemen poteo bat derrigorrez izan behar, bazkaldu baino lehen, geho bazkari ederra izanen dugu hemen aldezarrean, eta ondoren jarraituko dugu kaletatik abesten, dakiguna egiten. Bimeran, hemen egon gara ratutxo batzuek entzute? Eski izan da, baginen maizonabe ondoan eta une horretan agertu dira estruendoz, dakizen bat txaranga, etorri gara hona eta berdin, antzeko parezido. Eta, hemen uste dut 3 abesti edo bota ditugu eta jarraituko dugu, apasatu baino lehen. Egun hona pasa, eta mila esker. Mila esker zuei.
oraingoan Jonekin topatu gara, kaixo Jon, zer moduz? Ongi, hementxe. Zer moduz doaz San Ferminak? Badoaz, bai, gustora. Eta resakarekin, orain goizean? Bueno, pizkatxo bat, baino, politena bada egunez, osea, bai, egon bar gara. Eta kontatu iguzu pixkat zer egiten duzu egunean zehar? Egunean, hemen gaude gaitari talde batean, eta gaur adibidez jo dugu erraldoiekin, dianak baita ere egiten ditugu, pixka bat baita ere bazkariak eta afariak, bai. Osea, giroaren zati garrantzitsua zarete, ez? Bai, bai, hori da. Esan alda, bai. Eta jendeak nola erantzuten du? Nik uste dut ongi, azkenean gauza girotzea beti eskertzen da eta askoz ere gehiago San Ferminetan. Eta gero parranda egiteko lekua unea bilatzen duzue? Bai, ni gustoko dut zezen plazara joatea, bai, baino, eta gauean kalean, sobre todo kalean, ze taberna badaude hemen urte osoan, baino kaleko giroa bakarrik bada egun hauetan. Eta peinetan ere egoten zara? Bai, normalean bai. Jarana peinarekin joaten naiz eta gustora, bai, peinak beti zati garrantzitsu bat dira, bai. Bueno, mil esker eta asko disfrutatu geratzen denaz. Berdin, eskerrik asko. Bueno, onaino gaurko saioa, ikusi duzuen bezala kriston giroa zegoen orain bermutaren orduan, eta ostalaritzako langileak pixkat lanpetuta zeuden, baina bueno, eta hori bihar itzuliko gara, beti bezala, saio berri batekin. Agur, bihar arte! Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.